Barra Irungo Bidasoa kaleko aurkikuntzak izeneko erakusketa uztailetik ikus daiteke Oiaso museoan. Bertan lehenengo aldiz aurkezten dira 2008ko urtarriletik 2009ko maiatza bitarte Irungo Santiago eta Bidasoa kaleen artean dagoen orubean egin ziren indusketa arkeologikoetan aurkitu ziren aztarnak. Queremos mostrar a la ciudadanía pues cómo se produce una excavación arqueológica. Entonces, bueno, pues con este montaje casi arquitectónico, lo que vamos viendo es desde la primera cata y el cómo se va haciendo por capas, por sedimentos, cómo vamos recogiendo la cronología de lo que ha sido la presencia romana, en nuestro caso, pero de otras culturas en otros sitios, y después en las vitrinas lo que son bueno, pues buena parte de lo que se ha ido obteniendo en esta última excavación. 2008ko otsailean arkeolanek aurkitu zuen aztarnategia. Lehen aurkikuntzek tamaina handiko operazio arkeologikoa egitera behartu zuten, testigantzak ateratzeko eta modu horretan obrek aztarnak suntsitu ezitzaten. Indusketa hauetan aurkitu eta aztertu diren hondakinen garrantzia handia da. Azpimarragarriena aurkitu den orriun baten planta da. Merkantzia gordetzeko erabiltzen zen eraikin mota da. Biltegi honen neurriak direla eta Iberiar penintsulan aurkitu direnen artean adierazgarrienetako bat dela esan daiteke. Gainera, indusketan milaka objektu agertu ziren. Horien artean nabarmentzekoak hainbat bilduma, tartean sigilatak, anforak, beirak, eraikuntzako materiala eta burdinaren zepak. Gaur arte Oiason aurkitu den multzo arkeologiko handienetako bat da. Erakusketa doakoa da, asteartetik igandera arte irekita dago, 10:00 ordu 2 eta 4:00 urriaren 31 arte.